0, utza, ez da batez, 0, ez da eserrez, ez da pixka bat ere, ez da, 0, gixajua, ai ama. Beno, 0, batzutan bada zerbait, 0, gradu, esategu ez dala ezotza, ez berua, baina nahiko gotza da. Eta 0, bada beste bat, nik eskolan ateatzen ditunak, eharrapenkuak. Eta 0, azken aldi hontan, gauza eder badat, Izaro abeslariaren azken kantua, bai, 0 deitzen da. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Izaro, ongi etorri, placer bat zuen izatea. Eskerrik asko. Zer moduz, Bizka berriak intzatoz, ez da? Bai, danakin. Zer topatuko dugu bertan? Topauko dugu abentura bat, nahiko, mendi batera igoera bat eta jeitxiera bat. Ona, guantxe garatuko dugu zertan datzan, sukaldatzen dugun bitartian. Zemuz moldatzen zea sukaldean, 0 patatero? Ez, bost. Bost, kaketan plost. Ez, ados, osea, zeo ibiltzen zea, ez da? Bai, ibiltzen naz, baina ez naz oso naz. Bueno, guantxe ikusiko dugu hori. Bueno, aldi berian ingo dugu bere ibilbidea, diska berria esautu, eta ingo dugu estrogonof gixatu bat, gio paktxoia laben erreta, eta lagungarri patetxo bat. Ados? Ados. Adi lagunak saio, bikaina torta. Bueno, lagunak, eta Izaro, garatuko izuet pausuz pausu nundik noa ibiliko gehan. Ados? Nestrogonov da Rusiako errezeta bat, eta normalen haragikin iteue, eta asunto da perretxiko botatzen dituela, baina gaur perretxikotan zentratu gogea. Eta ingo deuna da, hemen dazkau, bai perretxiko silvestriak, eta bai kultibokuak. Ingo dituguna txiki-txikiin, lapikon jarri, buelta batzuk emango iskilou, berta botako dugu gero baratzuria, botako dugu tipula gorria, eta hori dena ondo kosinatzean ian, ondorengo osagaia botako iskilou. Tipulak, luzokerrak, alkaparrak, hemen whisky pixka dakau, botako dugu koko esnia eta piperrautza. Eta gixatzen utziko dugu. Eta hori izangoa gaurko plateran oinarria, baina esan dugun bezala, bi gauza ingoitu lagungarri bezala. Paktxoia dakau hemen, dala asa txinua. Ingo deuna da, mostu, egozi txiki bat emango dio, eta egozi ostian ingo deu hemen dazkau, anakardok, siapia, baitare dakau, soja, batzu jale bat hartuko deu, gatza eta olioa, eta ingo deu, majau bat ingo deu, gio, egozitabe batako ditugu, majabo hori emango jo gainean, eta labian bukatuko ditugu. Eta hori jarriko dugu, lagungarri bezala, eta hori gutxi balitz, esan dugun bezala, patetxo bat prestatuko dugu. Hemen dazkau, atzo beratzen jarri genitun anakardok. Ingo dituguna da, tomate lehorrakin, eta batzu lehorrakin birrindu, eta lagungarri jarrire bai platerean. Ados? Ados, baina, hau esan da, lanian jarriko gea. Hasiko gea, beitu, baratzuriale pare bat garrituko dituzu, eta gero perretxiko txikitzen laguntzenen jarretuko dugu, bale? Nik hasiko naiz perretxikokin, eta gero zurekin. Bai, ingotena da ura egosten jarrire bai, eta paktxoia uretan jarriko dugu. Zu horren, iruale, bale? Erabiliko ditugu bi ontako, eta bat gero horrentzako. Eta esan bezala, ura jarriko dugu hemen martxan. A ber, hemen kartitu kazuela pixa eta ondillo goa. Eta bueno, konta iguzu, ibilbide hori, mendira hillo eta jetxi, tontorreaino juntzea, oze? Tontorreaino junaiz. Tontorreaino. Tontorrien zer dauen ikusi, pixka eta usnartu, aldapagora osu, eta gero bajatu. Nietzako izen da nahiko, terapeutiko edizkue bera, pixkat ezagun egin hasi nintzenetik, jun jatazen ez, traumatxuek edo trastormatxuek egiten. Bizitza asko aldatu zitzaizun. Bai, eta konturatu barik, eta hasieran ez hainbeste, baina gero konturatu nintzenerako, gauza asko neukezen rebizatzeko. Ados. Eta orduan, hoxe da. Eta, ibilbide hortan, gora bide hortan, zer hausnartu zenun, zer gauza etortzen zitzaizkizun? Jo, nietzako zaiena izendana, izenda kudeatzie amorrue. Amorrua, Bai. Eta amorru desente zeneukan barruan? Bai, desente neuken. Bai, Bai. Esan daiteke zerrena zen amorru hori edo bertan utziko dugu. Ez, nik uste basala pixkat famak eta ikusgarri izete horrek kanpotik zenbat jente dauen igual berbetan, zure autokontzeptu ez dakizule oso ondo zuk eraikitzezun edo kanpokoek eraikitzen da bien,
galtzeo zule pixkat fokoa, anonimatasuna galtzeo zule. Orduan, gauza guzti horietan pixkat amorrue ze astoratzen zaitue, ez? Inguruek eta luzea. Bai, eta zure honetik ateatzea izu eta ez zaude zurian zentratuta igual, ez da? Bai, eta orduan pixkat amorru hori da nazelan kudeatu beste inori beminik emon barik, ez? Eta bakarrik joan izan zea bilbide hortan mendira edo laguntza behar izan dezu? Laguntza behar izan behar mendira. Eta honekin aro berri bat asiziala esaten duzu. Hau txiki izan duzu edo zelan izan duzu? Bai, bi txiki eta bestia utzi horrela xezak geho manjatu inbiar dugu. Bat hemen txeutzi nahi zuanak hartokin? Eta bestiak bai txiki. Bueno, eta aro berri bat azidala zuretzako esatezu bai, ezta? Entzun dut elkarrizketetan. Niretzako importanti esan pixkat eikie, jartzie gauza danak berriro zerora. Trauma edo gauza txiki horrek danak ixe markada bat daroiet izeten ezagunez, esango gu. Bai. Edo bizitza diferente baten. Eta pixkat nahi naben, dana jarri berriro zerora, beste markada bat bota alizeteko fresko. Ze heldunaz oso nekatute, disko hau egitera. 2008 ebaz nintzen disko hau egiten. Bai, Eta neguen oso nekatute. Ziru urte orduan diska honekin, Eta ze esatezu orduan, iritsi zinean, eta ze ikuste zenun, zergatik inbertzen aldaketa oain modu berri bat hasi edo, zergatikan? Hain ondo, beste batak pentsatzen du, hain ondo dijoala, hain ondo zoazela, ez da? Zergatik aldatu. Ez que neuen orokorrien oso triste. Bai, Eta niretzako esan sentimentu oso oiko bat. Eta neuen triste, ez neban oso ondo ulertzen segaitik neuen hain triste, hain nekatute, ez neuken gauzak egeko gogo gehiagirik, kontzertuek jotziebe kostau jatan, ez naben nahi prensara etorri, zare sozialak janek ezak ziren, jazan gauza gehiagi emon izen baniki moduen, astume. Eta neuen pixkata zarrezen nahi nebazen gauzak niretzako gorde. Eta zinintzen terapiara juten, dokumental bat grago gendun bebai, eta pixkat dokumentala behizen zan prologoa niretzako disko honena. Eta gero hasi nintzen, gauza horredanak pixkat ataratzen da ordenatzen. Nik bihar neban, aurten 30 urten goitu. Eta nik nahi naben izen, izaro 3.0. Eta egon, ondo. Zenien nahi naben, egon, ondo. Eta hori da gainea, lehen da biziko bihar deuna, ondo sentitzeko, eta zuez jarraitzeko kontzertu errak ematen, jarraitzeko jende atenditzen, eta gehien bat, zu posik bizitzen, ez da? Posik bizitzen hori da. Eta zelan bizitza berri bat zan niretzako, aro berri bat zan niretzako, bai nahi naben, aro berri bat bai, baina zorion txu. Orduan, zero hortan datza? Zerotik azizeagelako? Zerotik azizeagelako. Eta nola izan da voltatzia zero hortara? Hombre, badauke bere alde pixkat erdi arrisku bat dekona edo, ze hori, zero alda izen niretzako zen, misterio hori, ez da dela ziozeren hasiera edo ez, edo alda izen existentziarik eza. Orduan niretzako pasan pixkat, aukera autu hori hartu eta esan hemendik eraikitzeko kapasa garen, ez? Eta bai izenaz eraikitzeko kapasa, eta eskerrak niretzako inda, jentik izaten da hori, 360ko buelta atemoten badozu, ez tozule aldaketarik egiten, ze berriro leku berdinen zauzela. Baina ez dut uste egixe danik, zezu buelta oso emote osu, eta gauza asko ikuste dituzu bidean. Gauza asko ikuste dituzu bidean, da bueltatzen zara lehengo puntura beste perspektiba batekin. Eta nietzako hori da zero nahi nabena egin. Eta zertan aldatu da gehiena zure perspektiba, zer aldatu behar izan dizu gehiena? Fokoa nik uste dut, ze egixe da, dokumentalin me komentatzen abenez, minek arreta asko deitzen da, eta norbaitek edo zerbaitek mine moten botzu, erreza da hortan ataskaute geratzi eta horri begire pasatzi denpora asko, eta batzutan mine moten ez dotzun hori onduen daude, igual ez duzu begiratzen, ez? Zezauz beste aldera begiratzen denbora gehiegi. Eta niretzako importanti izan da fokoa ekarri. Ekarri ona iten dotzunera, zu ondo zauzenera, lasaitu, penatik urten. Eta esaten desuna, teoriak emateu erresa dela, baina hori dana martxan jartzia eta ez da erresa izan behar, ez da? Zaila da. Gainera niri, nik hemen norbait zalantzan badau terapiara puntau, psikologora puntau edo ez, nire aholkue da bai apuntau. Bai edo bai, ez da? Bai edo bai. Kezka da honian, bai, txarrak ez du ekarriko bintzat, ez da zer txarrekan, ez da? Hori da. Eta niretzako bai, pixka daukei da pazientzia, ze batzutan zuk egiten duzunien lanketa bat, ez da berehala igertzen horren erantzune edo baina gerora, azten da, olatuka etortzen, ongizate bat, esate zule, hau nondi dator. Dator, igez lan bat egin dozunetik, ez? Ze, ona. Eta, hortxe, bai.
Ondo. Bueno, batzu jori, listo, ez da? Bai, listo. Vale. Tipula jarriko zea pikatzen, negarrez hasiko zea, o perretxiko emango eskizut hobeto? Berdin da negarrez azte mana, bez? Venga, ba, ordu tipula, venga. Venga, tipula heldu. Venga. Hau jasako eskizut hemendikan. Ederto. Txukun ibiltzeko. Eta hori, honea bota, batzia, eta tipula berdin, txiki-txikingo dugu, bale? Vale. Vale, hau, listo hemen. Eta, bueno, badaude gaineak plazaratu dituzu ja bat, bi, ez da, hiru abesti, ez da? Diska berri honenak. Bueno, entzungo dugu bat, ez da? Ni irrikitan nauta entzuteko. Venga. Bueno, zea besti berezia, ez da? Bai, oso ambientala, ez da? Oso ambientala, bai. Eta misterio kutsu badaka, ez da? Zer lortu dezu abesti hau plazaratzen? Bai, nietzako zen diskonen introa, pixkat narratzaile bat egongo balitz moduen, ez da? Kanto da nietzako diskoan narratzaile, eta bada hori, bazero, hasiera edo, ez, zulo efimero aldala ezerrez existidun momentu batez. Poeta intzea, bai, Poeta jaio nintzen. Ze ona, egia zan, oso ona da. Asko gustatzen jata egitxezan idaztie. Bai, asko balizo duzte. Haide, zukin dituzu abesti hau danak, zu komposatutakoak dira? Bai, danak niria dira. Danak zuriak dira. Eta ze gustatzen zaizu hor gehiago, sormena, gero ja musikakin batitia, edo gero ja goltza gaina iotzezean ian? Behitu, niretzako prozesuen nik beti komposatzen dut nik bakarrik. Bakarrik egon binaz, alba da nire txien, edo leku baten pribauen, ni bakarrik nagoena. Baina laguntze oste asko jakitiek gero prozesuen zier, jende pilo batek lagunduko ostela, ez? Nik kantu bat idazten nabil, da ja buruen badakit zerreak zinaukiko daben garazingan, edo ikerrengan, ez da, nire, edo julenengan, nire musikarixek. Eta ja horrek, eike oste, kitzikatzen hau, ez da, badakit aurrera jarraitu alkotela. Eta kantu danako lan egitut, geixen gozatzeotena da eraikitze prozesu hori. Egotie danok elkarrekin kantu ja jazten, egotie diseinatzen... Asinaz negarrezea. Emozionatu inaz. Emozionatu zea. Ai, trapu bat bierko dut. Hau fiartukot. Haben, papeltxo bat dakate. Trapu hori de garbila dakago. Bai. Alde zu erabili. Begi margotuta eskazu? Bueno, pixkat, baina horti dau makilladora da bestela torriko da. Ez bota oso fuerte, Bueno, eta orduan, gehienek guztai zaizu, eraikitzia, prozesu hori... Eraikitzia, pentsatzia, eta diseinatzia, hori argazkixek zelakoen nahi ditut, kontzeptua zelakoen nahi dut, mendixe zelakoen nahi dut, zer nahi dut esan, izango naz otzo bat, izango naz ontz bat, hori dana pentsatzi, ezta? Hori da nire parte favoritue. Eta Izaro, hori da, aurrenengo prozesua gustatzen zaizuna idaztia eta hori dana, baina gero horreire bai, ja musika jarri behar diozu, dantza, zuk gaina... Dantzai eta ze asko ematen diozu, ez da? Atzope, bai, niretzako geruza horredanak eraikitzik da marabila bat. Eta, karo, nik normalin ideia asko ukitzen ditut eta nahiko argi aukitzen dut zerrein nahi duten. Baina bai niretzako da supergarrantzitsu elkartzi jentziakin aldala izen pixkatit zultzai lanak egin da bezenak. Nire burutik, gero lortu nahi dutenera. Zure burutik holtzara nola jarri, no? Nola plazaratu. Nik hauei nahi dut, bai. Eta asko mareaitza ditzue, asko aldatzea izue zudazkasun ideatik. Keba, nik mareatzen. Nik mareatzen dituzu. Vale. Baina normalien egixe da lankidiekin oso ondo kongeniatu dutela, eta adibidez oin jaiotz osa dantzarixakin egin dugule koreografixak eta... Hemen neuntzan gurekin gainea, bea. Behitxu, ezkera zola garrixe. Bai. Artista gutza da, gainea, Eta nik berari esplikau notzen nien dana, adibidez, superondo ulertu ninun, eta egin zituen koreografiak nire gorputzantzako mugimendu naturalak ziren. Eta niretzako hori da, kriston talentu aukitzien. Norbait benetan ikusi eta irakurri alizetie, eta zeo zer sortu beretzako ondo doiena. Eta sormen hori, gustatzen zaizu, baina igual ja esain beste jataldian ibili bezalako tatzea dudeleko bakarrikan, edo ere bai, beste ikutu badaka, ez da? Beste ikutu badaka. Gero egize da, sormena ni bakarrik egin biot hori bai, baina gero bakarrik ezin da. Gero taldien egon biza gauzak egiten, eta gauza preparatzen, eta ja, niretzako da zoragarri ikusti 15 persona, lanien, ez dakit, bideoklip bat aurrera ateratzeko, edo kantu bat estudioan grabatzen gabizenien, da ikustia inbeste jente bakoitza fijatzen gauza jakin baten, aurrena estan gauza bat ondo urtetzeko. Eta bakoitza buru belarri daula berian, eta hola azkenian gauzak etekina hori atatzea. Hori da.
Ondo. Bueno, hemen txe bagoaz, lehendabiziko perretxikuk jarraitugu martxan, haundien hasianak, gio, pixka eta azten dandia martxan, badakizuek gaur ardelatzi zindeula, normalen aurrena tipula eta batzu ja pixka tentetu buelta, gero perretxikuk, gaur perretxiku utziko jo bere zukuak ateatzen, ondoren botako ditugu barazkik, eta ondoren barazkikin batea botako ditugu perretxiko txikik, eta gainuntzeko osagaiak. Patxoia ere erdi egosita dakau, eta jungo gea erreportai bat ikustea. Ados? Ados. Ba, jungo gea ikusiko zuen segamara, eta erakutziko dugu patxoia, nola azten dan, gure lagun xarratek. Apa, Josua, espliko, Jortxo mendia naiz, Zehamako herrin, Altziber baserrin gare, eta gaurkon patxoia nola biltzean, da horri buruz pixkat itzengo deu. Hauxe dezue patxoie. Patxoie ize txinoa da, eta aza txinoa bezala ezautze dugu euskeraz. Kruzifera familikoa da, aza da, baina ez du buru ikiten, eta ostoa jate zaio honi. Biltzeko garaien egiten deuna da, itxusitxo daren ostok, kendu ite izkiu, lokatzare aldalare kendu, eta gero garbituko dugu batzea bueltan, eta tamaina hontako patxoie, ja egokie da jateko. Beste atza, baina hobetu inkluso esango nuke egokitzea dela lurronetan. Astegia landaketa iraile parten abuztun, aurreneko txandako die, eta gero hilabetero, beste partida sartzen juten gea, bata bestekin mailakatu jundein, eta negu guztintzear mantenduko duen berdurea izate da, oso ondo emate hona lurrotan. Zapore aldetio jende galdetzeiten ze zapore dauden, nik esan nuke antza gehien hartzen diotena izateala azelgai espinak arteko zerbait, azelgan antza gehien hartzen diotena. Oso gutxi egosi beharrekoa izatea, ze ostoa jate bai diu, ez da txurtenik eta ez dauke, apenas. Horretaz aparte, antioxidante primerakoa da, eta vitamina E eta bestelako batzuk, baina gutxi gora berak kruzifera guztin mogukoa. Etxen adidez nola jate deon, guk askotan egite dauna da, erditio partitu, eta txapagainen jarrita, geho soja salsa bat egin, baina pentsatzea Joseba ni baino gehiago jaingo zula horretaz eta zauz esago zula. Ikuste duzue, honetaz aparte, beste hainbat landar ere baditugula. Guk ekologiko lanik edeu eta horrek esan nahi da rotazioak eta zaintza ditugula batipat, zaindu harreko gauza ze gure ustea izatea lurre elikatu behar deula, lurrek eta usasontxu mantendu, lurrek landarea elikatu dezan, ez zuzenen guk landarea elikatu, ze harta lurre pobretu ingo genduke. 57 bat variedadez biltzaitugu urten zehar, eta patxoie eta kruziferak izate dioitako. Zer gerta zaigun egun? Negun hemen oso landare gutxi izateala eta oso luze juteala negue. Harta saiatzegia, hainbat variedade ondo eukutzi diena, patxoie kasu, hori ere eukitzen. Zein da arazoa oso asko kosta zaigula euskaldunoi sobrare gauza berri probatzea. Adibide bezala esan nitzueke, ni bihar azoka dukoet behar zainean, eta 40 sorta porru saltzeko ez dut uste, ondo bide behintzat ez dut uste arazo hondik izango detenik. Aldiz patxoie, 8 bat saltze aldin baitu kontentu niko. Relebo generazionalik ez da, eta kontu da, guk salneurritik bera saltzen ari gela, hori biolurrek nekazaritza ekologikoa sustatzeko asoziazioak egin don lan baten hori garbi ikustea, eta lan orduk kombinotik 40% gora egela. Horrek duintasunik ez dio ematen lanari, eta releboa lortzea egoera hortan oso zaila da. Hori horrela, lan oso gustagarria da, eta benetan gustatzen zaizula goitezu lan hau, baino baldintzak ez dira egokin. Bueno, gaurkoz lana buko ditugu, eta hemen ikustezu, gue patxoie bilduta bagoaz etxealdea. Aukera izango zu, behasaingo azokan adidez hau probatzekoa, eta nik horta animatzen zaitu, gauza berri probatzea, eta hau aukera bat izan daike patxoie. Joseba, eskarrik asko, eta urren arte, agur! Ai, ama, Josetxo, ze hona izen, ze leunak eniri entzutia, eta egia zan, ze baratzatxugunak aken. Jarraitu horrela, gudanok elikatzeko, holako barazki gile berdituguta. Bezarka da hondi bat, eta nakenian nire zaiongo gaitu berriro entzuteko. Bueno, gurean jarraituko dugu. Hemen txe, ikusezue, perretxiko murrizten nahi diala, ingoitut hemen tipula eta batzu jamendak hau txikituta, botako du bertara,
Eta guen emango izu tipulatxo hauek, hauek ez duen eharrarazten, Bale. Hauek erdi ditu, eta gero emendazka bere bai luzeko ospinduak, ebai txikitu ingoitugu, bale? Hoi txikitu guztian, gero ingo dugu mahaua, hauek iragatziko ditut, gero mahaua inda gero laben sartzeko, eta bago hartxerrik itxarraka. Venga, ni hasiko naz, Venga, ekin. Bueno, eta gero, isa edo beste. Ja. Hori besti, bigarren abestia da, ez da? Plazaratu esuna. Zertan datza zehazki? Behiu, isa eta besteak niretzako da pixkat, beti izateot bakoitzak deukezela beriek, ez da? Bai. Bere bizitzan ziar, badauz egoera jakin batzuk, bueno, igual batzuk ez daukie, baina normalien ikuste danok erdi dano, deko guzela, bueno, momentu batzuk nahiko mindu gaituenak, edo inkluso traumatxuek sortu eskuesenak, edo momentu txorrek. Eta niretzako lan handixe izen da, denboran atzerain, ezagun egin hasi nintzenetik, denboran atzerain, da momentu horrek danak, pixkat analizatzi, ez konturatu nintzen gaur egun, igual gauza txiki bat pasatzen zala, eta nigan eragin handixe ise zeukela pasatzen zen gauza txiki horrek. Eta zinintzen konturatzen, tematika berdinan gauzak pasatzen jatzu zenien, trauma txiki horredanak lotute doi ezela, eta gaur egun bat pasatzen baldin bada, eren zugedana pizten dela moduen, ez da? Tardun, bineban horredanak pixkat separau, eta hortarako biajatu biherzen dut danetara, banan-banan, eta danak pixkat desensibilizatu. Eta zerrek izorratzen zuen gehien, adibiden ban jartzegatik? Behiu, hori da beste gauza bat ikasiotena terapian, eta hori da batzutan erun hauena erdi galdute egotera edo, dala gauza batzuk niretzako gorde bitutela. Horrek zen ez dezula kontatuko. Exactamente. Azondo. Hasierako kontzertuetan, aurkezpen kontzertuetan izango diela urtarriak 2 Euskaldunan, eta urtarriak 3 eta 4 kursalien. Bai. Piskat gabon bueltan izango danez bebai, nik beti gabon bueltako kontzertuek dienien zeo zer berezi xeien dut. Orduan hor animatzen dut jentie, gabon bueltako kontzertutara bereziki etortzera. Eta dantzarixek hasierakoetan nik uste, aurkezpen potolorako saiatuko nazela erueten bai. Bikain, eta nola dakazu gira, osea, kontzertu asko dazkazu lotuta? Nahi aina, pentsatzen dut, ezta? Bai, nahiko ondo, zentzortan ezinaz kejatu egiz esan. Aurkezpen kontzertu hori urtarrian hasten dugu, eta ibiliko gara, martxora arte edonik konsideratuko eta aurkezpen kontzertuak diela. Ibiliko gara bebai, Iruñara arte helduko gara, Las Palmasera jungo gara bebai, Sevillara jungo gara, Barcelonara, ibiliko gara bueltaka, eta gero, urte osue jotzen ibiliko gaz. Ze ona. Bueno, eta urte osua jotzen, ni pentsatzen dut, guen fetxadanak eta lekudanak ez dituzumen, sare sozialetan eta horri ikusiko ditugu nondik noa ibiliko zean pentsatzen dut, ezta? Bai. Bale, berezien bat, horietakoen baten izango da berezia zuretzako? Niretzako beti die berezixenak lehenguek. Egixe da, lehengo hori da, nerbio berezi bat, gero lasaitzen juten dana. Orduan nik uste urtarrileko lehengo aste hori izango da guztiz, 0 de enero puro. 0 de enero a lo loco, ona. Eta zesan bian izun, badaki kursalen bai hemen Donosti neongo zehala, hasierako tagan ez da? Orduan horiek berezik izango dira, ez da? 3 bai. 3 eta 4. Gainera kursala niretzako beti bereziki berezi. Zergatik, Ze bertan gauz, oinez edo bizikletan edo jutenaz, gauza danak montautela gata aurreko gunien eta beti daulako sentsazio bat askotan pasatzena paseatzen kanpotik be. Eta orduan beti daulako gertutasun sentsazio bat edo. Bai, etxian zaudela. Etxian nahuela, bai. Ona. Eta, adibidez asko nabarmentzezu, etxian, beti zateu, ser profeta en tu tierra es difícil, ez da? Bai. Zu lortu dezula. Baina, ezkila esan, igual kanpo jutezean da beste sensazio bat emateizu publikok? Jo, behiu, leku bakoitzeko publikue da gauza bat diferentie, baina badaukiez gauza asko antzekuek dienak. Niretzako, ixe leku danetan sentitzenaz oso ongi etorrixe. Adiez, Donosti, claro, Donosti ez da bez, ser profeta en mi tierra, ez da mi tierra, Donosti, ez da bizkaitarranaz. Eta orduen Donosti niretzako, baina niretzako Donosti adibidez, bai sentitzenaz adopta moduen inabiela. Eta errixetaran hoienien, sentitzen abe bai, bertan hartu iten abiela moduen. Hauren gana bizitzera jungo banitu moduen. Etxian bezala sentitzen arazteizu orduan, ez da? Hori de gauza erra da egia zan. Izalo, eta kursala aipatu deula, esan dezula, entzun detela zuretzako ziklo bat itxiko dela, o beste bat hasiko dela, zertan datza hori zehazki? Ze lehengo aldiz nik kursalien jone ban, urtarriak 5 baten. Oindala, 4 urte ingo dauzo ingo urtarrilean. Torduen berriro jotzi urtarriak 3-4 hortan, data berdinetan, ez da?
lehen esan desuna vuelta guztien desun leku berdinea, baino, vale. Torden niretzako bai da berezixe, eltzie vuelta guzti horrekin, eta derrepente bi kursal jotzi ez da, eta eltzie bertara, eta lau urteetan gauza asko pasau diela, eta hori vuelta osu emon, eta berriro aiega hor, niretzako izango da berezixe. Zuretzako eta danontzako. Egia esan, ni behin egon nahi zure kontzertu bat ikusten, etxian antzko entzute dugu zure abestia, Natali oso asko urtetan umeie bai, eta ni honitzen belodromuan, intzen undoko tinglaua montatu zenun hor, eta egia esan, Eundoko izan zen, ez da? Bai, belodromoa izan zen niretzat superberezixe. Eta justo hor neuen pilpilen terapian, hau dana barrutik eruten. Eta niretzako belodromoa izan zen iparrorratz fuerte bat, nire buruai errepikatzen otzen, minai begiratu bi herrien, nik beti nire buruai izaten otzen, zuk kantau, belodromoa datozen zin, 1000 personek. Horrek di hemenetan merezera bienak zure harreta. Eta niretzat izan zen iparrorratz importante bat. Izen zineten, vamos. Ona, eskergasko. Oso ona izan zen. Nik pena txiki baten gilditu nintzen, eseritan ekan, eserleku bat, angoian nion, eta ni salto nahi nun inan bera, eta etzien utzi. Zeagile esan urrengo izarona best kontzertu batean nikonen, eserita ez detartuko lekua. Hoxe bakarkan, hoxe geratu zitaiten. Pauxe pendiente. Ondo. Bueno, oiek, txikitu dituzu, ez da? Bai, jazta. Venga, ingo dituzuna bertara bota hemen ja. Vale. Berta bota. Bardin dauze ordenatan. Bai, berdin du. Dena barroa, eta gero alkaparra hogei berdin ingo jozu. Erdibitu eta barroa botako ditu gure, bai. Vale, eta ni hemen ikusten zuen zenma hau bereze inezen prestatzen, batzu ja, anagardo pare bat, soja, bota jote bai, ziapia, eta guain, olioa botako jot, erresago jarri alizateko paktsoian gainean. Olio txua emango jot, horrelaxe, paktsoiak hortxe daskat sukatzen, eta guain, inberdetena da hemen, ontzitxo bat hartu. Baina honek zatitu imitute bai honek? Bai, oiek erdibitu. Erdibitu, eta listo. Nazu danak bota maigania, eta rapasa, eta bat ematez bada mosten, ez da zer gertatzen. Vale, horrelaxe. Bueno, eta bi abesti plazaratu dituzunak, ona. Bueno, hemen txe, Venga, bota bire bai honea. Urratz gehienak eman ditugu. Eta, zu, ibilbide hortan mendilan ibilizeala gora eta bera eta basoa sartu altzea perretxiko bila. Ba, bai. Bai. Ba, egia esan ni oso amorratua naiz, eta gaina erreportai badakau, perretxikoiek harrapatzen dituzunean, nola kontserbatu, nola gorde, eta nola kudeatzeko. Guazen, San Martin Merkataria. Hoia emango jo gure tokia, baino inoiz deskongelatu. Bere propietatea galtzeitulako. Ontxoak biltzeitugunean, etxeara mateitugunean, beti ontxoentzako da oso kaltegarria plastikoa. Ze ontxoa biziduna da, eta izerditzen hastea. Orduan, plastikotan inoiz ez hartu. Ez mendia jute ganean, xestoakin bildu berdia, menditik etxeak hartzeitugunean, kontuz kotxian berotziakin hotza behar du. Orduan, etxean, hozkailuan gorde platera batean, estali gabe, taperretan ez hartu, eta 2-3 egun asko jota. Zeia, hasiko da galtzen. Bueno, esperoet baliagarrik izan diala, nire aholkuak, eta hemen San Martin merkatutik, arrozpide postutik, Joseba, agur bat, ondo segi, eta hemen udazken koloreko xesto honekin agurtzen naiz, eta zuek ere udazken koloretsu bat izan dezazuela. Aio, hurrengo arte. Ai, ama, oiora, zea holko honak eman dituzun, eta egia esan, perretxikoan ematen dianen etxea, ondo aprobetxatu berdia, ez da? Eta nik esaten detena, norbet ikusten perretxiko bat erdizka dola, ez eman etxea, zera etxea iristeako marduldu itea, izurdu itea, eta azkenian zagarrontzin botatze du. Orduan, hobeto da, mendin utzi, osto batzukin otapatu, eta hor bere esporak soltatu, eta gero hurrengoan bertajun, goipontan puntatu, eta ni egia esan, lenguan eakutzi zutun, hemen, gorringuak, eta nik lenguan semekin junitzan bitu emendakat, erakutzen goizu gaina. Semekin junitzan, eta eundoko, aitak grabatu zin, emendakat, aitak bialdutakoa izangoa, a ber, hau da gauza pila bialtze gehan gaur egun, hau da liua. Hemen. Hortxe. Behitu. Eta behitu hemen gorringuak, gorringua lurrazpila nola egotea. Behitu ontua, eharra. Bai. Eta gero, gorringua txiki izatea, arrautza baten barruan bezala egotea. Gero, ate horrela, eta gero azkenian atatzea perretxiko ondioi.
Kurioso. Bueno, eta jarraitun behar de gure errezeta bukatzen hemen, hainbeste perretxik gura eta bera, eske amorratua naiz. Eta nire ustez, mendira juno, geho arrantzalia naiz, eta mendira jun da, zoze topatu eta etxea eman da, ondo kudeatu eta geho jan, gauza hobeik ez da nire ustez. Bueno, lanian jarraitu behar dugu, lana jarriko dugu eta itzaiten jarraituko dugu. Hemen txedazkau, beratzen utzi ditugun anakardok. Betu gauza tingo dugu. Atako ditugu, hauesek. Baita ere atako dugu, piper bat. Tomate lehorra, barkatu. 2. Eta horiekin ditu puskatu, pusketetan jartzeko bertan. Eta zu bingo zu hau dena bertara bota, tomatea ere bai bertara bota, botako zu baratzuri lehorra, eta gero olioa botako jo, bale? Olioa pixka bota, eta gero oso potolo bain badao pixka gehiago bota. Honena koilarakada bat. Bai, koilarakada txiki bat, bale? Venga, oire, paktxoia ni uste ja haure listo ekiko deula, Ingotena da, behitu agertzemuz da hon. Behitu lagunak, 6 itxura hartzen nahi dan, Behitu 6 itxura hartzen nahi dan. Iaia lehortu zaigu, ez denai pasatzia. Orduan zein goet, horrela xeutzi, atia irikita, berua mantentzeko, platera eratzeko garaian, txukun egoteko. Eta hau esan da, honei botako jot, whiskia, geho piperrautza, horrena piperrautza tanto bat, whiskia, eta gero koko esnia. Venga, eta hau esan da, kontatu berdizu. Tanik automate hau dananik, bota, dana. Bai, pixeuta da, eta hoi dena bota. Venga, eta hau pixkat holan adibidez. Holaxe, hola ezin hobe, bale. Bueno, eta azkenengo disketan, naiz kontzertutan ikusi zaitugu beti kolaborazio egiten jendekin. Hontan eba topatuko ditugu, hau botako izu pixkate bai. Bai, bota. Kolaborazioek badauz, baina ez aurrekuetan moduen. Adibidez nintzako dantzari xebe kolaborazioe die, kasu hontan. Eta bai, azkenengo kantan, egongo da kolaborazio berezi bat, jende askok kolaboratuko da bela. Bai. Olako zuak itituzu, zuek gauza pilak itituzu, ez dena tokilan, Guke, bai, gustatzen zaigu pixkatola ikuskizunak ematia. Baina orduen hori, egongo di kolaborazio, baina diferentia hauak. Egixe da justo, azkenengo diskuen pila bat kolaborazio izen zala, baina niretzako, izen zan disko kolaboratibo bat zehatzagoa. Eta hoin, pixka diferente. Ados. Eta, horretaz gain, ez daki, ze gustatzen zaizun, egun libretan, baldazkazu egun libriak edo... Badazkat, gutxi, hemendik irailetik aurrera, urtarriletik aurrera ja gitxi hau, bat bez. Baina oin, niri gustatzen jata asko, serie bat ikusi. Bai. Tranquil pasau atzalde bat. Gustatzen jata asko irakurtzie, ondartzara jun. Gustatzen jata egunero paseo bardin eikie. Hola, pixkat rutinak aukitzian fananaz. Ni amaran, donostin. Ni rutinen fananaz. Segero ja urtarrietik aurrera apurtu jataz danak. Eta gaina zuek aurren alde bateak, ego besteak, ego area. Eta ez zela oporreta, baizik eta lanea, buru belarri. Indartxu den borkezare bai horietako egunetan holtza gainean da dana emateko, ez da? Bai, eta batzutan... Nola iten dezu kudeak eta hori? Gimnasiora juetenaz, prestatzera, fizikoki. Segixe da prestatzen nazenetan, gero beti hobetorut ditut gauzak. Saiatzenaz, hori, ondo jaten, urasko edaten, gaixotasunik ez harrapatzeko, edozein katarrok be. Bai, ez da rekominakin da ezin dezu abestu. Claro. Orduan, egixe da batzutan oso sakrifikaue bihurtzen da lajiran zabizenien da oso bakartixe. Ez dakiz zer, kuadrilla artien afari bat, bat gaixori dau, eta ja ni etxien, ai. Jutemana, gero azte buruen ezingo kantau. Orduan, oin arte urte hau izen da nietzako lasaixagoa, urren urtetik aurrera ja berriro... Erreserbatu inbertzea egon editako azkenian, ez da? Karo. Bai. Bueno, torri tokatzi zaizu eta... Baina gero ondo ibiltzega biran, Zelan talde txoa mobitze garen, beti holan guretzako di udalekuek izango hasi modu, baina urte osokuek jaheltzen da puntu bat deliratzen hasten zarela, tordun barre asko dituzu, eta bukatitea. Eta gero bierda pixkat, berriro buelta rutina batera, gauza bardinek antzekoekein, bai. Zeroa berriro. Onda. Hoi sartu birringailua eta eman egurra, bildurri gabe. Bai, Bai, sartu barroa nio. Zuke... Bai. Enau ondo sartzen, Ez zera fio, ze? Ez? Txoine, a ber, egon, Hone duk ez bi botoin, zei eman biot. Turbo. Eman turbo, eta dana birrindu, eta venga, aurrea. Wow. Hau konduko zuten mendikan. Errexago harrapatzeko hori ere, olio pizka botako izu. Argi gelitzen da, nire etxien, nire bikotiek kosinatzen da bela, ezta? Bai, harrikoa ite alde zuzuko ordu. Bai, harrikoa bai. Zerbait indiarra. Harrikoa ikiot bikain. Kolaborazioa gazkazu ere bai etxien. Bueno, honek itxura eharra hartu hau, listo daka, hemen ningoetena da, batian jarri. Eta orduan zukaldatzen, baina eukiko zu errezetan, bat esatezu, hau da nire errezeta izarra, hau dakate ez dakit prestatzen dut, gonbiatua toztenian, beste gauza hauek.
Behitu, egin dut porru pastela. Porru pastela? Hori urtetze jata nahiko ondo. Lentejape nahiko ondo urtetze jataz, baina egixe da ni neu gero niretzako janari ideala da, tortilla frantzesa eta pepino. Bai, la leche, bai, Gordunina... Eta gordinikan, Pepinilua? Pepinua, bai, gordinik, bai. Baina tortillan barron sartuta, o lagungarri bezala, alinatuta? Lagungarri, alinatuta. Eta alinatu gabere... Bai, ez da? Ondo. Nire bai, jendia da, Luzokerra, ez da euskara, luzokerra, pepinua. Jendia da, oarre oso. Bai. Nire ama da, so. Kasu? Ni arre. Nik egila esan ez dakatez, egia eserreta itena gustatzen. Hoi da, sartu berra, eta eman berriro. Hoi da, eman, doain igo gora, eta sartu. Da patetxo bat bezala. Hola, potolo geratu berdu. Olio tanto agillo botako jo. Venga. Vale? Eta zuge eman bildurri gabe. A ber, bera jetxi historia hauek. Bai, lagun eta eman berriro. Vale. Oso ondo, itxure garrartzen egia. Ez gelditu, ez gelditu. Geratu barik. Hori da. Kontzertuan bezala. Gelditu gabe. Eta hau, esan dakua, listo daka, banikoa plateran bila, eta gero hori dana ondo birrinduko dugu, eta pusketa hau botako xio barruan, batu goan pusketa hartu topatzeko. Vale, eta perexil pixkat hartuko dugu bai, berta botatzeko. Eta bago, hasi egin da dakau, behitu, patxoia hor dakau, hemen dakau, zeite zuparre, Barre, nire buruai. Vale. Ondo. Ba, ikusiko zuen, hori oso simple da, gaina, dana bota, nastu eta birrindu, bestei gabe. Eta guain botako dugu, hau dena pusketetan. Vale. Zuze pate berezi jain deun horrez, da? Bai. Vale, hau listo. Eta hau listo. Pate veganua, azken nian. Anakardokin eta tomatekin indakua. Perexila botako jo, eta beste hauek pusketatzuk topatzeko. Useño no leuke, Hori atea, hemen ganekenduko izut. Ez, a ber, vale. Bai, lagundu goiarakin atea dena. Eta esan dakua, manikoa plateran bila, platera eratzeko. Bueno, eta epe laburrea, ze plan dazkazu? Ba, nire planak hemendik aurrera zuzenuko preparau, ensaiatzen gabizela eta ja desente, eta, bueno, promoa egin, Durangoko azoka preparau, eta, bueno, bai ataratzen jun gauzak. Badakazula lana alegila, ezta? Bai, lana geratu bari dukegu ja. Claro, guain izango da, esan desuna, berriro zerotik, eta berriro leheno hasi zinean zerotik egundoko lanak gintzen ditun, dan aurre ateatzeko, eta bizitza honetan ez da beste gauza asko, ez da? Ez, da oin freskan hauen ez, aprobetxau naiot. Eta orduen, oin hau, sentitzena indartxu, sentitzena bai, ondo. Eta Durangon, ze prestatu berdezu Durangoako? Bueno, pentsate dizka plazaratuko zula hane bai? Bai, han egongo gara estanien egunero, eta gero... Bueno, behintxe kontaukot, primizi txiki bat kontaukot. Oin, ateratzen gabiz, bidixuek, bueno, singelka ez da, momentuz hiru atera doguz banan, baina, igual ez dauz gero solte. Igual danak bideo haundi luze bat die. Eta orduen Durangorako preparau dugu seguramente zerbait berezixe erakusteko ikusentzunezko arluen grabau dugun guztixe benetan, zer izendan, ze pieza luze potolo haundi bat da, oin, pusle baten moduen piezaka doiena, baina berez, gero puslea osorik ikusiko dugu laster. Ona. Bueno, ba, irrikitan gaude. Badakizue, azokan ibiliko da, ursalian, danian ibiliko zea tope, eta jendia egongo gare bai, irrikitan, zuri ikusteko, goxatzeko, eta esan nahi dizut, garrantzitsuena, zu goxatu, beste nahi jarraitzeko goxatu arazten urte askuan, eta gomen jarraituko dugu, koxinatzen aldeun neurrian. Eta hemen dakau, olio tanto bautako jogo nahi, olea xe, taka, eta hemen dakau paktxo ja, estraganofa, eta indoun patetxua. Lagunak, eskerrik asko hor izateatik, eta zuri, plazak girotzegatik. Bai, zure, eskerrik asko. Agur lagunak.